ez herritarron borondatea, ez medikuen ohar larriak, ez mugimendu sozial, sindikal, alderdi eta elkarteen eskariak, ez da alternatiba hobe, garbiago, merkeago eta eraginkorragoak badirela demostratzea ere, ez inori eta ez ezeri kasu egin gabe, azkenean Gipuzkoako agintari politikoek eta korporazio handiek egin dute nahi zutena. Proiektu kriminal hau martxan jarri duten agintarien izenak ez ditugu ahaztuko. Olano eta Asensio. Zuen erraustegia izango da hau betirako. Orain, pairatzen ari gara Zaldibarren gertatutako hondamendia. Gutxi batzuen negozioagatik milaka herritarren osasuna jarri dute arriskuan, krisia sortu denean ezkutatu egin diren agintari politikoek. Negre jente utzak dira. Eta gero, halako egoerak kudeatu behar direnean, ez dute mailarik ematen. Privatizazioaren bideak zer dakarren erakutsi digu Zaldibarrek. Enpresa pribatuek, batetik, ez dute Jaurlaritzaren kontrol zorrotzik pasatzen. Irregulartasuna topatzean lagunei nola barkatzen dieten ikusi dugu. Eta Erkorekak eta Arriolak behin eta berriro esan dutenez, Jaurlaritzak topatu zituen irregulartasunagatik behintzat ez da amildu zabortegia. Agerian utzi dute Jaurlaritzak ez zuela usaindu ere egin gertatzear zena, naiz eta geologoek esan eremua ez zela egonkorra. Eskandalu hutsa. Jakin dugu Gipuzkoako Aldundiak Urbaser enpresari hainbat hilabetez egunean 60.000 euroko isuna parkatu diola proiektua garaiz ez amaitzeagatik. Agerian dago hemen aginte bakila enpresak daukala. Eta Aldundian txontxongiloa besterik ez direla. Privatizazioak erakutsi du zaborraren mafiak ez duela eskrupulurik. Dirua egitea dela beren helburu bakarra eta horretarako praktika ustel guztiak aurrera eramateko prest daudela. Nork ziurtatzen digu Gipuzkoan geroz eta gehiago birziklatzen badugu ez dituztela kanpoko hondakinak ekarriko hemen erretzera. Eta nork erretzen dutela, ez dutela kalterik eragingo herritarron osasunean. Zaldibarrera nazioartetik kamioiak iristen ziren han nahi ez dutena hemen botatzera. Nola onartu hori? Zaldibarkoak erakutsi digu baita zein den logika. Noizbait, zubietan halako desastre bat gertatzen bada, agintariak zer esango digute? Enpresaren errua dela? Txinako Urbaserri eskatzeko kontuak? Datuak eskutatzen ibili dira eta berdin izan zaie ia 10 egunez herritarrak kutsatzea. Beren aurki beroa arriskuan jartzen ez zen bitartean. Horrez gain, Zaldibarkoak erakutsi du Asensio gezurti hutsa dela. Bere garaian esan zuen erraustegiak isurritu zituen diosinak eta furanoak etengabe eta modu jarraian neurtuko zituztela. Eta noizbait detetatzen bazuten kutsadura mailak gainditzen zituztela, momentuan bertan geratuko zutela. Gezurti alakoak. 5 egun behar izan dira analitiken emaitzak jasotzeko Zaldibarren. Gezurtiak. Nola engaina dezakete herria hain lotza gutxirekin. Zabortegira zer da? Erabili, bota, nahasi eta estali. Hori ez dator bat klima larrialdiarekin, eta mundua behar duen norabidearekin. Asensio, ez dugu B planetarik, zure kamiseta batek dioen bezala. Ekonomia zirkularra aldarrikatzen dugu, eta hor, erraustegiak eta Zaldibarkoaren moduko zabortegiek ez dute lekurik. Urkulu jauna, hau ez da konpontzen, barkatu nire pekatuak esanez. Sistema kapitalistaren dirugoseak ez du mugarik. Berdin dio tartean tragediak, langileen gorputzak edo istripuak egon. Aukera guztia balidatzen dituzte batzuek beren patrikak gizentzeko.
PNV, PSOE-etan denak, hondakinen gaia ez du inoiz konponbidean jartzen. Inguru honetako diosina eta furanos kutsatu nahi gaituzte 35 urtez. Eta horrez gain, Zaldibarko hondakinak Gipuzkoako erraustegira Zubietara ekarri nahi dituzte. Hori, arazoa lekuz aldatzea besterik ez da. Zaldibarkoak berriro erakutsi digu Gipuzkoan eta Euskal Herri osoan gaikako bilketa sistema eraginkorren politikak aplikatu behar direla. Herriz herri, pausoak eman behar direla eta ezin dela inor konformatu hondakinak nahasian botatzearekin. Erraustegia piztu nahi duten honetan, berriro eskatzen diogu Olano diputatu nagusiari erakusteko denon izenean Zubietako erraustegia kudeatuko duen enpresarekin sinatu duten kontratua. Jakin nahi dugu, ageriko klausules gain, zer jaso den kontratu horretan. Zeinen eskutan utziko dituzten ardurak eta erantzukizunak 35 urteko ibilbidean izango diren gorabehera sozioekonomiko, interes talka eta ezustekoen aurrean. Egia jakiteko eskubidea daukagu. Erakutsi behingoz kontratua. Behin baino gehiagotan frogatu dugu alternatibak badaudela eta Gipuzkoako herri askotan egin dira hobekuntzak. Badago oraindik zer egina, noski. Eta bide honean doazen herriek hobetzen jarraitu behar dute. Baina badira oso kezkagarriak eta salagarriak diren egoerak eta herriak. Donostia, Irun, Lasarte Oria, Hondarribia eta Elgoibar oso atzera dabiltza. Ez dute urratzik eman gaikako bilketan. Erraustegiaren beharra herriotan jasotzen den zabor nahasiarekin justifikatzen dute. Eta hori ez da bidezkoa. Herri horietako agintariek dute desastre honen erantzukizuna. Eta bada garaia udal horiek beste politika batzuk markatzen hasteko. Ez du balio esateak hiri handietan zaila dela bilketa sistema eraginkor bat jartzea. Adibide asko ditugu Gipuzkoan bertan. Donostiako auzoak adinakoa diren herrietan, atesateko sistema bezala, beste erabateko sistema derrigorrezkoak jarrita, emaitza oso onak ematen ari direnak. Zer esanik ez, kanpora jotzen badugu, Kataluniara, naiz Italiara esaterako. Pauso berrien, konpromiso berrien garaia da. Errausketarik ez, baldin bada gure aldarria, urratz berriak eman behar ditugu orain. Gure udalek zorroztasunez hartu behar dute konpromisoa beraiek bildutako hondakinik Zubietako erraustegira ez bidaltzeko. Eskaera garbia da, udalez udal eta batez ere hondakina bereizita ongi jasotzen direnetan, ez eraman gure hondakinak erraustera. Gipuzkoako herritarrok ere, ekintza berriak antolatu behar ditugu Zubietako erraustegi kriminal horrek inguruko jendea eta etorkizuneko herritarrak kutsatu eta kaltetu ez ditzan. Guk errausketaren aurkako mugimendutik segituko dugu kontrol independenteak egiten, herritarren artean informazio egiazkoa zabaltzen eta gure esku dagoena zorroztasunez egiten. Denon etorkizuna erre ez dezaten. Guzti honengatik, otsailaren 29-rako Donostian, beste hainbat eragilerekin batera, deitu dugun manifestazio bateratura, dei egiten diegu herritar guztiei. Horrez gain, Zubietako erraustegia ofizialki inauguratzu duten egunerako protestak antolatzen ari gara. Oraingoz, martxoaren 3 da mahai gainean dagoen data, baina ez da zidurra. Herri guztietan, arratsaldeko 7etan, kandelekin eta beltzez jantzitak konzentrazioak deitzen ditugu. Horrez gain, baliteke deialdi gehiago ere egotea. Beraz, erraustegiaren aurkako mugimenduaren komunikazio bidei adi ibiltzera eskatzen dugu. Baliteke, egunean bertan egin behar izatea deialdiak. Errausketarik ez, erraustegia gelditu.